Bueno, hemen hau game irauntxiako hori abizeten. Zuzenean, Amnesia Repair. Vale, ja. Pentsaten nimila betxat bakitxela zen biden. Sartu mingara lehengo atetik, hasiketan bitxu topagun legotik, eta berak igidabena atien sartun. Eta hori pentsatzen dut imitetena, ez dut ikusi, Be hori izpadan ez daztuk urten beste zer. Orduen ia hori badan, da ostantxin ba hori idizu laburre zemiko da. Bueno, gero laburre badan, bestigaz urren gugaz batungo, eta listo. Bai, bueno, ja. Hori da. Bueno. Epa, ondi nio ez da. Vale. ¿Qué coño pasa, no? Vale. ¿Amen no hay? ¿Amen mandan? No hay pasa. Son. Itxaron. Komenta, no? Zuzeneko gozetik, Trafio jutxen nos batxik. Eta ez dut ikusten. Entxelen mitik ez da bezuz. Ia sartu baten du. Ez da gutena gure da barriro hiltxia dela. Bueno, barriro, nahi hildu bai, Ia metipadan. Nore sentido harrak nidu ondo baduen. Estantxin ez dakizien goten. Ia, nondik etorren. Hau da, tigi biduna ez da. Vale. Hemen ondara deizue, eta hemetik onda bide bat. Ez da. Hostia puta. Zarratu atitxo. Ez dut ikusten ondo. Vale, hau. That's what I was looking for. Now let's get out of here. Nengoen boguzkoreko hosti bitxarriaz. Buah, susturi. Anon da bitxo kabroia. Jakin jote... It was a dream. Just a dream. Zaztu monastirik ondo ikusteko bez hori. Bueno, hau da, ezta? Vale.
Goz ondo nuen. So, putin txori zetsu. Ameni ez etopaten duen. Ia. Tain, hau enbieto lan? Bale, bali sortu dut. And so far, I still have all my fingers. Head up and try it out, I guess. Bale. Who's that little one? Kitty cat. Bale. Suposatzen dut. Zuna? Hauriati aportu bidela gainera baz. Bale, osa. Hostiatxo. Benta nire zuzuen ekuti ez, bai gauztizia, Joder. Zakurre hausike, hemen itxotele gara biztute. Bueno. Zitalen zuzenekoak jaun Andreok. Horrelakoak dira. Laster ez dakit timirizoko aztidelako zuzer. Ja. Amen. Ready. I almost wish I had that creature in Bai, front ezta? of me now. Well, what could go wrong? Alice? Little one? Zerizo. What? Fuck, that hurts. Ah! Oh! God, little one! I felt them break, but they're not broken now. What the hell? Are you alright? I don't know how to tell. Shit! I hope I haven't Bueno, hurt you. bizito. God damn it.
I need to get out of here. Joder. Bueno, marren ez dut ikusten. Ui, ui, ui. That was you. I can feel you. I felt you move. Hello. Hello, my little one. I hope you're not hurt. Don't you worry. We'll get you home. Mapi izen lehi. Hometi baja gara. Bueno, ez dakitxe. Zuzaren entzuten da hortik. Joder, etxo, ez dakote zebez. Reino gastatzen da hau. Careful.
Se nota apunte dau. Vale. Shit! Stay calm. Stay calm. Txo, ez dago tela gapes, txo. Non se zer bida. Txo, ondik uso ez da tio negauzepa. Txo. Uy, uy, uy. Kasarra. Ez dakot gizo. I can hold on. I swear. Joder.
Serios, amaitxu daztela. Oi, oi, oi. Kasarra. We'll be safe. Está kodria, zebez. Joder, txo, nipetzen amaitxu dela. Vale, ametik bakako nahi. Hemen zeu zer badagoen. Zut ikusten, hostia bez da nahi enteraten bitxu bat horren bez. Ia. Opa, bueno. Segidungu. That light again. It's a person somehow. What is it doing?
Bueno, ahí. Vale. Honek zaitzen dago. Eta honek. Barrentza ezker zeilenskoi, barreina entzitzen dago. Bueno. Hauri irid ez da? Vale. Zena dakote zuen, lau. Bueno, ez da ditxe. Vale, suposan dut hau bidula erdire mobil. Ui! The darkness. It feels like I'm losing control. Zer lehen zutxo, hemen dago eguzkitzen da. Eguzkitzen ez, bai... Nago, yeah. Eskerran zena mobiten da... Ah, bale, ulertu dut. Barriro izan nahi gora. Ostia, txo. Joder, no me jodas, txo. Esta vez nahi la gora, txo. Ez dut ikusten hostia arribes. Aquí son otro con esta. Hostia puta, si ni pasa.
ez da produten. Pentsat, ametik, ez da gora arte. Don't you worry. Se la desenvuelven. Hemen da eta ez dakit zitzen. Iatxo, ezkerrerantz. Aulan. Ia zelan garatu da. Bueno, ailegaten ez da? Hortik pasa da, ez da? Hemendik ez. Zein bide? Zer da hori da dana? Zergaten bidat? Hori izango da? Uff. Vale. We need to find a way out, little one. Bai. Argire biztu. Jo, ez dut ikusten. Joder. Realmente que torna esto. Asta topat emeste biderik. Bai, txaun,
Doi non hau. Vale, honetik. ¿Dónde coño dago? That's light. It's alive somehow. What do you think it wants? Bueno? Zeu zer da? Se me suposen da berantza zuminaela, ez da? Zaitzik, mina ez da bidea, espadagoen... Espadon zelan emon... Ez da zelan buelta, ez dakitz. Mote suena meditala, gaia. Ez dut epaten biderik amatik. Ia oin gorantzel banen joen. Ez dut ikusten. Ez.
nahi izango bizauze, ja, klaro da hortik ez dago. Jo, es que emoten dozt, hau nazumina hela, hau nagora. Be, aurtik etorna ez da? Aurtik salto eta horra, eta gizar? Ez, handi gogoetxik etorna ez da? Ez da gitzu. Osea, suaben bidera. Hartun bidea. Hello. Hello, little one. It's nice to know you. Vale. Katetik izen edo... Hemen baitzen, ezta?
Hor pentsando dala, horri marri dagoelako bertan. Ia oin. Lehen ez dut izen ba. Eskerra mugikot. Hemen ja... I don't know what's happening to me. But if you're here, it can't be too bad. Vale, ontsi ulertu dut, ezta? Ez ez mini korrike? Dirigiturak? Azteko también. Hola, pues eso ya está. Azpitituluketan hamin justitxu. Uf. Bueno. Sortzi ordu puzli itzen. Pero bueno, siquiera ez da behitu zela itzen den. Bueno, vale. Usan. Ya metik zer dagoen. Ez dago ez ez, ino. Ya metik zer dagoen. Ez dago ez. Vale, honekatik gero zinzi igiri buelta.
Bueno, hemen pentsanik zeu zer datorrela, Ready for action. Beste non? Ez. Bueno, ia. Uf. Hemen zeu zer da? Hemen pues, pospolo bategas, con dos cojones. Ahí. Hemendik etorna ez da? Kakasarra, pu. Hostia, hor dator. Fuck. I think you can smell me. We'll be safe. Don't you worry.
Hostia. Joder, Cho, venga, corri. Corre. Corre. ¿Dónde está el tabido? ¿Ahí? Zelan coño trepan. Hostia! Zelako sustua. Cho. No se os va. Joder. Venga, apurtu hau. Venga, Cho. Me jodas y chongo esa ala. Bueno, interesante onda. Y ahora argize dago, ya hemen. Topaten badun zeuzer. Ez dago esan, ez da? We'll get through this. I just need to stay out of the darkness. The darkness. What? Who are you? What do you want? Bueno. Well done, precious one. Itxio gara bera betxot ordu bete enkarra dutela, ez da?
Bai, ordutxu bet, grabatu eta, bueno. Hemen itxiku, bale, gaztiek. Engatxo, hau, badu sustuk eta etortzen da, monstrukaz da... Baina, bueno, ia. Pentsa bete... Oitxui naila monstrua, orduen, ja, ez dut zertzen lako sustuk iakiz izan, egunez baita, ez da, baina... bueno, ondo dau. Ondo dago, ez da txartu. Baina ikusten da zelan itxen dauen monstruek hartu nezerain. Da gizan hori eskartuteko da, ez? Eolan ezara hiltzen da zarazten barriro, baina tentsinu mantenite zara. Bueno, ba. Urrengo atalara arte. Hau esan da... Ez dakit bost, ez dakit. Ikusko. Engatxo, arte.